'Cause I've got nothing on but the radio, and I've got nothing on but tonight. I've got nothing on but the radio, and my heart's playing the song that you like. Be with me. Boom! Kaixo, eta ongi etorriak gure Halloween gau beltzeko berezira. Hori nik ez dut egin. Eta hau izan da gure Halloween guzti. Ya está. Bai. Lit, oza, eskez dugu gehiago egingo. Bueno, gaurko gaia da pixkat Halloween, baino berez ez. O sea, Oh my god, cafecitos. eskez Ai, gerekin zer iburuz egin, porque ya, pues, Halloween, no seke, gau beltza. Gaur gure kalabaza gogoenak Move on. eztabaidatuko ditugu. Así que tengo- Esaidazu gauza baten emaite, ba alda zilegi Escucha, hemen... homosexual. Zentzu zitxoin. Ba alda zilegi hemen Halloween ospatzea, ospakizun Amerikar bat izanik. Oh Te imaginas? my god, kafetitos. Hori da gure debate debatea. hortan. Ez, porque da mojoi bat. Pues lit. Bueno, oin badau gauza oso divertigarri bat dela atzerapen adierazleen artean jende zoragarria hau esaten TikToken. Nik ez dut Halloween ospatzen nire jaingoak argia Buah, eta buah, bizitza buah, goraipatzen buah, baitu. Eta ez dut ospatuko eriotza eta diaborrua eta olako gauzak. Bai. Eta gaur da oso ikusi- polita ikustea nola benetan erreakzionarismoa dien benetako la generación de cristal. Bai, total. En plan, ezin dezu jarri plastikozko eskeleto bat, ze ofenditzen dau neure kultura. Nere jainkoa bizitzaren jainkoa da, ez eriotzaren jainkoa. Oh my god, cafecitos. Zein da zure jainkoa? Zure jainkoa, bueno, wow. Orduan, behin hau aterata. Ba, beira, jari garela kristautasunari buruz eta kristautasunaren irudiaren txuritzeari buruz. Oh, wow. Rosaliak atera du single berri bat, Oh. diska berri bat anuntziatu du, kriston movida sortu du Madrilen, ze diska aurkezteko egin du como makrokedada bat, eta gero Madrilgo udaletxeak salatu da? hitza? Bai! Salatu du, en plan, bos, hori, Hori kunti. salaketat jarriko diola, ze ez zegoen segurtasunik, jende mordoa bildu zuen eta ez zegoen antolatuta, ez baimenak eskatuta, ez deus. Hori Bueno, ba, genekien. momentuz, Bai, bai. jarri dioten isun bakar izan dira, 200 euro. Osa, ordendu dut nik gehiago isunetan Rosaliak baino. Feroz. Nik horien nekien, baino... Que, por cierto, Iruditzen gaur zait jarri pixkat didate kunti, isun bat gune urdina zorraintzagatik. Como una woman. Lit. Hortxe bera. Wow, bai, egia da, eta ni pres nago gaur gure Halloween spooky berezian. Eta agian, urrengo kapituloan ere bai, baina pres nago izateko munduko pertsonaik insoportabliena, porque horrela da, alternatiboa naiz, ez naiz beste pertsonak bezala, eta niri gustatu egin zait Rosalien. Danel, baina eske, Badakit, nabil txiste bat egiten. a ber, Baina, abesteri- ditut gauzak esateko. nik ere. Vale, Norasiko da. zule lengo. Bale, ni abesteri buruz egin baino hitz egin dut portada hori buruz. Portada hori da Bazofion. nazkagarria. Bazofion. Portada hori da Itxusia. fascismoa. Bai. Portada hori da clean girl, white, beige, nazkagarria. Osea, dena supertapatuta, dena supertal. Espero dut, eta ikusita abestien izenburuak eta espero dut hortik ez joatea, baina espero dut izatea rollo nire fedea, no seke. Mónica Naranjo. Bueno, jedet. Ama jedetek ja hitz egin du eta esan du. Neri izaten zidaten ridikula bat nintzela nere fedeari buruz hitz Bai. egiteagatik. Eta orain modan jarri da Rosaliaren gatik. Eski jedetek ez zuen bota lehenengo adreilua. Jedetek adreilua sortu zuen. Jedet gurutzatu zuten, Bai, bai. Jerusalemen. Bai, Duela total, 2025 total. urte. Eski igual jedet da Jesucristo. Igual bada. Planteatu duzue. Bueno. Mónica Naranjo, eman zuen elkarrizketa bat esanez, bere bizitzan egin duen gauzarik problematiko eta konfliktibo eta polemikoena izan dela abrazar la fe. Ditut gauzak esateko esan. Gainera, abrazar la fe, eta ez, besarkatu bere senar nazkagarria dela txaman bat, saltzen duela, bueno, timadore bat. Timador de la Caracolandia. Oh my god. Ba hori da nire portadaren reviewa, ez zait bat ere gustatu, espero dut diodana ez joatea hortik, eta izatea mas en plan, pues ez dakit. Hori oso guai da. A ber, Hori oso Burgerheim. guai da. Burgerheim oso guai da. Zer Amor. esan. A ber, niri gustatzen zait, gauzak Bai. diren bezala. Polita da entzuteko, Bai. behin, porque gauzak diren bezala, nork entzuten du aurikularretan abesti hori kaletik, pues nik ez.
It's the most Baina zu, porque zuk, osea, nik, beira, of the year. Badakit zer esan behar duzun, eta egia da. bai, Esan. eske nik borrokatzen dut, ze izan nahi dut supergirly, eta izan nahi dut superrezbitarra, eta no seke, eta nahiz como, que rara, no seke zentzu hartan. Baina eske zuek ere borrokatzen duzue, alternatibak izateko eta raroak izateko. Eta gauzak diren bezala, abesti hau ez du inork entzuten, abesti hau ez dinda dantzatu, abesti hau jendea orain doa de Mozart, musika klasika, me encanta, gezurra, Ez. gezurra. Abesti hau ezin da entzun, eta ez da entzuten. Eta nik entzuten dut minutu eta 30 arte eta gero kendu egiten dut. Zenik biork ez dut aguantauko. Nik eske gainera. biork ez dut aguantauko. Eski joan dira elkartzera, gozea eta jateko gogoa. Eta ifstimer. Esan dezaket gauzak. Bai. Benetan, en plan marko honesto batean. Bai, benetan que nire pentsatzen egiten dudan dut, gauzak ez esan barruan. Porque Augustia bai, egia da, eta ikonografia religiosoa, eta erresizio kulturalaren gorakadan gaude, eta guztia. Eta bai, oportunista da. Nik hainbat teoria ditut. Niri ez litzaidake bat ere harrituko esatea Rosaliaren albuma, porque suposatzen da bosta urte daramatzala garapenean. Orduan, ez zitzaidaken harrituko bere ideia eta bere norabidea izatea zeharo desberdina duela 2 urte. Eta ikustea modu pixka bat oportunista den, clean girl, eramaten da. Así que bultzatuko dut pixka bat onantz. Portada oso itxusia da. Sin más. Abestia. Espainak? Bortan agertzen diren Espainak. Bortitzak, hate crime. Horror. Hate crime, crime of the hate. Bai, egia da. Eta abestia ikusterakoan, zer egon nintzen ikusten bideoarekin, bideoa zoragarria da. Bideo zoragarria. Dago Pilar Albarracinen inspirazio bat, dela artista oso polit bat, zen niri asko sonatzen zitzaidan rekurso hau de orkesta pertsonat jarraitzen. Ditut iritzi mordo bat. Abestia gustatzen zait, sonoroki gustatzen zait, egin du abesti entzunezin eta tiktokatu ezin eta dantza ezin bat eta niri hori gustatzen zait moldo bat. Gustatzen zait moldo bat, egitea hori. Pues soy rara, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? Oduan gustatzen zait. Eta uste dut, badela ikonografia kontserbadore bat, eta hori, nola esaten da? Ukaezina da. Baino, uste dut, Rosalia badela artista on bat. Eta uste dut, badabilela egiten, ikonografia konservadore honen irakurketa interesante bat. Punto, aparte, cuestión, nota a pie de página. Uste dut honek ekarriko duela kulturaren bultzada bat konservadurismo erantz. Ze jendia ez da inteligentia. Orduan egingo du lektura oso superficial bat, eta esango du, Rosalia de monja, eta hemendik 2 urtera izango dugu Lola Indigo de monja. Nik uste dut. Karol G. Karol G de monja. Bai. Orduan, uste dut ikonografia hor dagoela eta egia dela, uste dut Rosaliaren interpretazioa interesantea izango dela, atera dien abestien abantze guztia gustatzen zaizkit, Rosalia pija bat da. Eta Rosalia fatxa bat da, eta Rosalia millonaria bat da, eta amaitu da. Uste dut seguro ni Rosalia gotatzen dela como PSOE, orduan ez da como full fatxa matar gente. Baina, igual zait hori, nik espero dut, bukatu. ez zait iruditzen bere irakurmena dela he abrazado la fe Monika Naranjo bezala. Uste dut badaukala esateko zeo zer gehiagori. Espero. Eta bestian ikusten dut, bai. Espero dut, Lady Gaga Bai. Judas egin zuen bezala. Horixe bera, uste dut hotik gehiago doala. Lady Gaga erabili du ikonografia kristoa mordo bat. Modu subversibo batean. Eta Rosaliak ere, Asko zere direktoagoa. Rosaliak ez da ere. lehenengo aldia, baina No, noski baietz. eraman du, pues nire ustez, el mal querer, barkatu, el mal querer en portada zen oso maximalista, oso elementu politekin, elementu Bai. gehiagorekin, eta eraman du como minimalismora, eta beldurra ematen dit. Baina Esan bakarrik du berak, portada. Ze albuma barrutik ditu argazki. espero. zoragarri batzuk. Bueno, zoragarriak. Hombre, pues portada baino asko zere hobiak. Bota oso txusia, bota oso txusia. Nik usi duan iruditu zait, Sei terriblea, baina Vale. bueno, pa gustos, Bai, gizonak. koloreak. Kolorea. Baina, interesatu zidan gauza bakarra da esan duela bere turra izango dela maximalista eta barrokoa. Hombre, orkesta santo batekin doia kaletik, hori Ba. minimalista ez da. Espero dut ala izatea, hala ere, ni momentuz ez nago itxasontzi honetan. Ni banago, eta ez zait gustatzen gauza bat, izan behar naz mega pretenziosa. Nago pretenziosa izateko, egin nahi dut alegato kultural bat. Bale, nik ere gero beste bat. Bale, baino, gaude, Baina, bego, joan barra gara, ez da. berdin zait Halloween berezia da, eta hau beldurgarria da. Gaude erresizio kultural batean, we let people enjoy things too much. Hasi behar naiz esaten jendia tontua dela. Hasi behar naiz esaten. Yes. Hasi behar naiz izaten pixka bat
intelektualistagoa, ze errezesio kulturalean uste dut behar gehiago dagoela. Behin hau esan da, ez zait bat ere gustatzen, Rosaliak daramatzanean kamiseta bat esaten My Intrusive Thoughts, bere orkestarekin, ze hori da, mojoi bat, izugarri bat, zera en plan, barkatu nire interpretazioa aipatzeagatik, baina dau pertsona bat bere bizitza egiten eta arropa plantxatzen eta dutxatzen eta bere bizitza lanera joaten autobus eta bere azian dau bere bizkarra gainean igota orkesta sinfoniko jasanezin bat. Eta nire ustez hausan metafora bat de como munduanen krudeltasuna. En plan, gaude como kapitalismo, ekologismo, krisi baten orokorrean eta jarraitu behar dezu arropa plantxatzen eta lanera joaten. Eta zuen, ez dira pentsamendu intrusiboak cuando pof mi crush no me da like. Bakitzu, sabe, sin más. Ese gainera jendea da como, wow, her mind. Eta dira como ideia super basikoak, Ideia oso superficialak, generikoak, que a ver, que ongi daude, que ya está, que ni eres naiz Einstein, eta inor ez da Einstein, eta ni queremos. Baina ya está, baina ez du berak ere asmatu orain jo que seke. Eta musika gintza eskizitoa da. Vale, eski baizuki nire horrik ez diot balorik ematen zen. Vale, baina niri gustatzen zait egotea musikari bat musika gustoko duena. Lola Indigok ez du gustoko musika. Ez nago ados, Vale. baina ongi dago. Orain bai, niri kritika mantentu dut, niz nago itxasuntziuntan, ez dut zen nahi ere, en plan, wow, eske ze faltsuak zareten. No, txikak ez te gusta entzun, eta nahi bauzu fantasia bizi aurrera, Ni nau super fantasia. zini gero egon naiz Bartzelonan, duela azte bete, gai aldatzarren, ja gai aldatzarren. Ah, bai, noski, bai, segui. Porque sin más horregatik. Que gero ni egon naiz Bartzelonan Lady Gaga ikusten. O sea, que tampoco, ez duk ez zer esango, porque Lady Gaga da como super, wow, alternativa, rara, eta gero da, pues, Spotifyko emakume entzunena, esan edut, osea. Bai, da oso oso accesiblea esan alternatiboan, bai. Bai, tio, niri Eta Bjork ere bai. Bai, ni flipatzen dut ze Lady Gaga, osea, nik hitz egiten duen jende da, como, me gustan de Lady Gaga, pero sin más. Hello? Orduan da, como, nork entzuten du Lady Gaga? Osea, porque, baditu superfan pila bat, ez? Baina gero, hemen adibidez galdetzen duzu, eta si no ez bada marikita bat, jendeak ez entzuten. Baina bai entzuten dute. Porque bai entzuten dute abrakadabra irratian. Bueno, Oiane, dantzataldekoa, Bai. dela Marili erraldoia, berak entzuten du pila bat. Uste dut gertatu dela, fenomeno kultural honekin gertatzen diren gauza guztiak, dela entzuten dut Lady Gaga, aktiboki, bilakatu da gauza zaharkitu bat. Da, entzuten dut Madonna, esatea bezala. Well, Barkatu, Lady Gaga bai. ateratzen dau abrakadabra eta da number one alde guztietan, eta nire aitak ezagutzen dau, porque entzuten dau irratian lanian, baina entzuten dut Lady Gaga, esaldia, Lady Gaga entzulea naiz, dabil bilakatzen entzuten dut Madonna. Alright. Bueno, da. ba egon nintzen Bartzelonan. Badakiztu ongarela lau egun da niritu dela ezer kontatu. Pues sin más, hemen Movida. kontatzarren. Izan zen, Daniel. Egon garitzein gabe. Increíble. Itxoin, kaixo eta ongi etorriak Meigen Bolaren reviewra. Azkarrara izango da. Bale, kontzertua zen aste artean, iritsi nintzen goiz astelenean, gaueko 9:30. Bai. Eta ja lerroran jarri nintzen, bertan egin genuen montatu genuen dela os. Zenbat denbora lerroan, ordutan. Pues gaueko 9:30-tik, gu sartu ginen 7 barrura. Urrengo eguneko 7. Bai. 22 ordu. Bai. Lasai. Me cago. Ez, izan Nola zen- gongo naz lasai, Ba, izan zen oso- 19 ordu. izan zen oso divertigarria. Bera, nio nintzen elagunarekin, Esteban, Maruxakeko Esteban, dela leyenda. Maruxakeko Esteban. Bueno, Diana, baina bera, Esteban. Sin más, Bai. joan ginen, egin genuen munduko gauzarik onena ez dela furgonetan joan, eta furgoneta utzi genuen, hor, ondoan. Orain furgonetista. Orduan geneuka, bai, Vale. orduan geneukan hor super eskuragarri furgoneta gauztak usteko, lo egiteko, no seke. Mhm. Guk eraman genituen, como bi aulkitxo hola de playa, eta bertan egin nuen lo, mundu guztia rollo, ze gaizki lo egin dut, no seke. Benetan, Bai. nik daukat, niri eman Bai. dit, oza, non jainkoak, bez, nire kritikatzen eta, Bai, niri Rosalia. eman dit nire amak, ahalmen bat, lo Bai. egiteko edozein lekutan. Benetan Daniel. zure birtute miresgarrienetako bat da. Bai. Ni etzan nuen aurkitxoa, eta horro gertu nintzen, 6 ordu lo. Ez que zoragarria da. Eta esnatu nintzen, eta ni, vamos, Ez zaudelo, la rosa bat bezala. ez zaudelo egiten orain ez duzulako nahi. Ja, Baina literal, ez dela egon literal. zineke. Ez dakizu zer esan iritzeldu egitea. Bueno, pues egin nuen lerroa. Zoriondu nahi dut antolakuntza, ze lerroa antolatzen zuten fan batzuek, eta oso lan ona egin zuten. Fan? Baina bat zeuden lanean. Lan ez zen voluntariado bat. Claro que zen voluntariado bat, Daniel. ¿Qué me dices? Ziren pertsonak hor egon zirenak, eta egon ziren lerroa antolatzen. Ez que ni ez nahiz egon inoiz horrelako kalibrean. Badira fan batzuk, biltzen direnak, eta antolatzen dutenak. Hombre, ni egon nintzen astelenetik, berta, eske fan horiek egon ziren, aurreko asteko aste azkenetik.
Claro, eske bertan nik- lo egiten. Claro. Eske ni joan naizen gauzarik handiena izan da Madonnan el San Jordi. Bai, baina horrek ez duen lerrorik egin zehortzen eserita. Claro. Orduan, sin más, oso guai, oso antolakuntza ona, eta gero, Palaueko antolakuntza ere oso ona. Ze seguridadekoek hartu zuten lista, Bai. mantendu zuten, errespetatu zuten momentu oro, lerroan, zenbakiak eta bar, sartu ginen oso modu antolatuan, Bai. 10-tik 10, nigo nintzen lehenengo lerroan, Lady Gaga ikusi nuen, baina oso juro, panpin honen bezain urbile, panpino Bai. bezain urbil izan nuen Lady Bai. Gaga, Oso hurbil. ez duen ukitu seguridadeko bat zegoelako erdian, baina, vamos, izan zen nire bizitzako esperientzia, Best Day of My Life, I'm Killing Myself Tomorrow, Beira. en plan, nahitera nintzen eta zenion nire lagunari Aitor, eskerain, zer ikusiko dugu hau baino, hobe? Literal, bai. Ze, eski izan zen, Nire aurpegia kontzertua, jenkitzen. izan zen showa izan zela 10 bat, gehi esperientzia, gehi antolakuntza, gehi dena, osea, eskenik ez nuken aldatuko, ezer. Abestu zuen Dancing in the Dark, Hori izan zen sekretua? abesti sorpresa izan zen Perfect Illusion, Metele. denak hooligan batzuk bezala Perfect Illusion abesten, osea, Imaginatu neike. benetan ni, osea, Imaginatu neike. jazta, eskin nire bizitza aldatu da betirako. Ke guai. Eta nila ez dinaiz joan kontzertu bat ikustera, tipo batzuk bakerotan sentitzen dut. Feroz. Ezin dut hori egin, ezin dut hori onartu, Bai. nazkatuta nago, eta ja, bukatu da. Hemendik musu bat lagadi garentzat. Eta, algo momentu divertigere bat, baizu, noren bideoan atera nahi zen. Bai, baino esan. Javi Hoyos. Ez dakit norden. Ez dakizu noren Javi Ez Hoyos? dakit norden Javi Hoyos, sorry tu disman. Bai, egiten duena TikTokak de salseo rollo. Igual ikusten badiot. Ez dakit norekin. Igual ikusten badut bere Bai, aurpegia. ez norden. Ba, negoen begiratzen bere bideo bat, eta bapaten agertzen naiz ni. Osea, agertzen Eta norekin eske liatu begira. zara? Norekin liatu zara? No, nahiz agertzen ni, agertzen da Lady Gagari buruz. Jolin. Baina agertzen naiz ni, eta badago momentu oso divertigarri bat, erakutsiko dizudana. Bai. Luar, bai ez? Prestatu zuma Bai. egiteko, mesedez. Gaur tekniko berria dauko, txalobra Bai, bat txalo beratu luarrentzat. harrentzat. So delicious. Hori bera, ongi etorri luar. Igor dau zigarroak arratzen Ez, igor dago hor superbisatzen dena ongi egitea. Hau da bideoaren kaptura bat. Itxoin, Ai? Orain gaude zuekin, lasai egon. Hori da Lady Gaga, eta horatzean ahoa tapatzen ari den pertsona, ni naiz. Sartu mesedez. Jainkoa ikusten ari banintz bezala. Zuma. Hori naiz ni. Bira. Hori naiz ni. Eta hau Izugarri. da Lady Gaga. Eta niretzat izan zen, nik deia jaso nuen egun hortan. Deia jasus nuen? Bai. La llamada. Bai. Beira. Bai. Ba oso ongi. Eta hau izan da nire review, uste dut ez duara zer usten. Gero joan ginen festa batera, la Jazz Party. Ja! Eta egon ziren, Sagitaria, aloa zerbitzatzen, Dobima Nurmi aloa zerbitzatzen, eta etzekien Disease abestiaren izki bakar bat ere. Osa, rollo, Yurika Snowman, Baina igual, flipatzen, rollo etzekien deus. Eta bertan egon nintzen, dantzatzen Lady Gagaren dantzariekin. Eta, Esan. Eta orain, honekin lotuta, Bai. eta esan bar nuen kritika. Egin genuen atal bat, esanez atzerapen aldian gaudela, eta mantentzen dut, aizue, zero zirkos, osea, zirku oso gutxi luketan. Bai, jendea zegoen trabestuta. Mani mua Batman jantzita. Gero fango gare hor. Gero Esan desun berdina, bai. Ez, lerroan, osea, Lady Garen kontzertuak bezizan dira jende oso extravagantea, oso zirko, baginen zirko asko, baina orokorrean Danel, oso gutxi, kamiseta beltzak, bakeroak, no seke, super basika jendea, como Barcelona. Eta masa muskular mordo bat. Hori, como marikoia hauek super... Follonas, bai. No sé, superficiales, rollo bilatzen aprobazioa, eta gero juergan, jendea hola. En plan, marikoiak zarete dantza egin alua lurrera. Eta hala, pues ikusi ninduten ni, dantzariak, Lady Gagaren dantzariak, eta haiekin dantzan, porque divertidísimas. Baina jendea, hola, zertarako ateratzen zarete juerga egitera, si ez duzue ezer egiten. Ez que ez dut ulertzen, sakabo. Nahi duzute izan, gizon normatibo bat, Lady Gagaren festa batean. Hori da, osea, itzuli barkara Lady Gagaren konzertuak izatea el circo municipal, osea, egotea payaso, egotea elefantea, egotea tigrea, egotea akrobata, egotea bestea. Egotea Ruth, egotea la marra. Zirko gehiago, non dago zirkoa, mesedez. Sin más. Pena handia. Eta honen hildora, manimua Batman jantzita.
Zer da, ez da zer. Ez dozu ikusi? Ez. Pues que oin marikoi guztiak Halloweenen kaixo eta ongi etorriak gure Halloween berezira. Oin marikoi guztiak daude Halloweenen jantzen haien muskulazioa eta haien maskulinitatea goraipatzen duen modu batean, ze nahi dute pitilinia sartu beroan. Eta hor ez nauzute harrapatuko. Happy Halloween. Berriz esango dut, sortu behar dugu LBTIQ+, Itxoina, kolektiboa, GA kendu behar dugu, marikoi guztiak fuera kolektibotik, Horixe bera. sakabo. Eta hau izango litzateke. Ez, badugu eta kualitatea askoz gehiago. Bai, metele. Bai. Vale, Louvren Beira. museoan egon zen lapurreta bat. A ver, jendea rollo. Bastante feroz. Buah, no sé qué. Izan zen ikoniko. Izan zen oso feroz. Osea, izan zen ikonikoa. Ocean's 11. Ikusi duzu nola sartu ziren rollo como si nada, etxean egongo balira bezala, en plan... Como una woman sartu ziren. Hartu zuten ez dakit zenbat. Garabi batekin. Bitxi eta haiek, ala, banoa etxera. Baina erabili zuten gorrua bat. Dira ikonikak. Ez que horrela egin badira gauzak. Dira Looney Tunesetan ikonikak, egongo bezala. zoazte Louvrera lapurtzera, Horixe eta bera. gero gainera aurkitu zuten ez dakit ze koroa puskatuta lurrean. Bueno, pues cosas que pasan. Gertatzen dira, Niretzat ikonika. Bai. Eta ez dut gehiago gertatu behar dela. Badira. Hemendik instatzen dugu gure publiko guztia Es que- Louvrean lapurtzera. Ez gero jendea, ai, es que historia, es Ez que da no sé egia. qué. Bajarri segurtasuna. Hori alde Cariño mío, batetik. sartu dira bi tipo mozorratuta Bai. hartu dute eta joan dira. Osea, hola? Hori alde Zailagoa da nire etxean lapurtzea. Hori egia da. Eta aparte, jendiai bakarrik importa zaio historia komeni zaionean. Ja, total. Badakitzu, en plan, bebai jendiak aldarrikatzen daun mogoion historia, pues jo que se defendatzeko frankismoa. Orduan ni ez nauzute harrapatuko. Historia oso gauza aberats bat da, eta inor ez zegoen han, porque hilda daude. Así que historiadorea ez bazara, zure historiaren inguruko irizia berdin zai. Eta gero gainera da, ez dakit ze erreginaren koroa, Zuda. me la pela. Bere garaian ere lapurtu izango nioke, al izango banu. Si lo digo. Dilo, tata, dilo. Bueno, on batetik berri txar batera. Begitxagak. Aste hauetan ere izan dira, Gen Z sariak. Circo. Boa. Osea, lotxagarria. Baina eske, osea, Bai. sari horiek ospatzea jada nahiko cringe. Literal. Baina badakizue, eta berriz ere itzultzen gara atzerapen aldira gaudela. Bai. Badakizue nor saritu zuten urteko Gen Z pertsona bezala. Osea, entzun ongi, Nor da? Urteko Gen Z pertsona, como... Nor da? Ines Hernant. Ez, asko zokerrago. A ver. Rorro. Pues está eso muy bien. Jarri, sartu, me cago en tu puta madre. Bai, hemen dago. Me cago en tu puta madre. Rorro, Vete de aquí. Rorra. fascismoaren irudia, fascismoaren ikonoa, Gen Z-ko, osea, urteko Gen Z. Bai. Zuda. Baina badakizu zer, nik esan behar du gauza bat. Well. Atzerapen kultural batean gaude. Orduan, utzi behar diogu harritzeari ikusten degunean atzerapen kultural batean Ba, gaude. nik ez diot harritzeari utzi nahi Danel. Uste dut jarritu behar dugu hitz egiten, jarritu behar No, dugu salatzen, aldarrikapena da gauza bat. Baina esaten dezunean, Qué cuadro, tío. aldarrikapena da gauza bat. Baina esaten dezunean, ez dut ulertzen zergatik saritu duten rorra. No, nik ulertzen dut zergatik. Horregatik, bai, bale, osea, hori nahi nuen esan, guztiz Hombre, ulerko. pero si sari hauek dira de Mediaset. Bai, Mediaset ez da. baino fascistagoa, nor, osea... Bale, orduan bai, beste portento bat munduaren amaierarena. Ez munduaren amaierarena, baina mundu txustero Osea, baten hasierarena. ulertzen dut saria ematea, osea, como bereien mentalitatean, Bai. baino, ze momentutan utzi dugu, como, politika eta dena da como apolitiko, como, no, eske saritzen dugu bere lanagatik, bere no seke. Bai, pues hasi zirenetik debateak egiten telebistan esaten gordofobia a favor en contra, eta jendeak esan zuen, ai, eske, debatitzen ez dute gehiagi zarete oso astunak. Eske eta laster- de aquellas cenizas esto. Ja. Badakitzu el clip de Samantha Hudson de feminismo beltza, afrofeminismoa. Uste dut hori izan zela puntu gorena. Eta hortik, osea, justo hor, apurtu egin zen balantza eta hortik jasi ginen jaisten. Ze benetan bihurtu zen gauza Sin más. performatibo eta fribolo bat. Baina, bueno, galdetu didazunez, pues esan dizu. Bai, eta gero jendea orain dago TikToken rollo, ai, ba, noa Lady Gaga ikustera itzuliko naiz nire haurtzarora eta makillatzen da rollo zirko, Bai. eta da en plan, ai, nostalgia, tío, pues egin egunero. Hori da, bai, porque Egin Lady Gagaren egunero. kontzertua amaitzen denean joango naiz nire etxera esatera monogamia obala, eta fango naiz nire, badakitzu en plan nire mierdak egiten aurrera. Atzo ginen gulan egiten institutu batean, eta gure mezua izan zen, izan zirko batzuk egunero. Bai,
Doktrinatzen umeak. Travestitu egunero, mesedez, eske behar dugu. Doktrinatzen umeak. Sin Zer más. egin, nola esan. Beste egin. gauza gehiago. Esan? Ez ez dakit demora emango dugun gero. Zema demora goiazia, 40 minutu itzeiten ezeren inguruan. Ez dago Halloween. A ber, luar, zenbat? James? 35, oso ongi badugu denbora, baina ez dakit demora emango Ez daukagu denbora, utziko dugu hau dengo kapitulorako bestela. Bai, Atemporala da? Edo aktualitatezkoa da? aktualitatea da. Metele? Vale, Amaia abeslaria ere gehitu da nostalgiara, eta ere gehitu da tradiziora, folklorera, Bai. eta atera du Aralar abestia. Bai, pues que guai. Oh my god, cafecitos. Bai. Sinceramente, ez dut sinisten. No. Sinceramente, iruditzen zait berriz ere itxasontzi batera igotzea. Bai, oportunista. Ulertu ezaket gustoko izatea dodena elakoa igual zait. Nik uste zen gaizki dagoenik edo ez dela gustatzen, porque me la pela. Baino, espetu dugu askotan, baino mantentzen dut, behar ditugu gauza berriak. Behar ditugu gauza berriak. Bai. Aski da, hartzea zerbait tradizionala, eta txunda bat jartzea. Eta zukua ateratzea, zezabitzate hori egite. Ez da, ja pasau da momentu bat non ja ez da apreziazio kulturala, heldu gare errigintza masa kritiko batera non Euskal Panoramako musikaren gehiengoa da Euskal Panoramaren parodia bat, eta ez dut uste apreziazio kulturalen pixua hain pixutsua dela oportunismoarena bezain beste, barkatu abesateagatik. Perdona. Sin más, perezón berriz Bai. ere. Gaur bat de hater. Bai, igual hau izan daiteke Halloween berezia. Ja. Hate. Full hate, porque badago beste gauza bat aktualitatezkoa. Zein? Atzo ikusi genuena. Animo dut Baina gauza lehenengo bat, Amaia de España. Nire lagun batek deitzen du Amaia de España. Eskala izen zaio. Ez que nola dituko zara Amaia de España eta egin Aralar. Gainera, Aralar eta hitz bakar bat ere euskaraz, oza, rollo, basajaun esaten du. Bai, horregatik esate dut oportunista dela. Zirko. Bai, esate dut oso oportunista dela. Oso oportunista dela. Bukatzeko, Cocinando con Koki. TikTokerra kantzelatzen ari dira. Eta hemen badaude como biende, osea, iritzi. A ber, kontua da, Cocinando con Koki da TikToker bat, egiten dituena errezetak, Bai. oso interesgarria, no seke. Bai, emakume Hitz oso egiten du como simpatikoa oso, da. hola, no seke, eta Bai. gaur egingo dugu ez dakitzer. Ana Lindanek Viral- egin zuen... Egin zuen eski, Vale. zer egin zuen. Kritika bat? Observazio- Bai, eski gero. Bara kronologikoki. Viral egin zen, egin zuen kroketa... Egin zuen gauza mordo bat, bai, baina bere errezeta Baina oso nola viral zen? bat izan zen kroketa alferrak. Baina nola zen? 100 kroketak, baina Ez. koiara batekin jatekoak. Ez, eske zen plater bat, baina de kroketa nahi zoritzen. Bai, kroketa alferrak ziren. Ez, ez, Ez ez. egiteko rulatzeko eta, ke bai ziren, bilatu zeike. Bale, bostut ez, Bai. nistuz bezer baina bueno, igual du. Eta egin zen birala. Eta hori atera bardu liburu bat errezetekin. Zer gertatu da, jendeak ikusi duela liburuan, bere helbidea, zein da bere helbidea? Andorra. Pues ya está. Eta ordan kantzelatzen ari dira, zer rollo bera etorri zen, ezakin nongoa den, atzerrikoa, etorri zen, bueno, joan zen Espainiara, eta gero joa, pues, ja, dirua zukanean joan da Andorrara, youtuber guztiak bezala, baina, bueno, Bai. orduan, hemen iritziak, no? Porque, claro, nik ulertzen dut kritika, eta nik ulertzen dut kantzelazioa, eta izatean plan, que circo, vale. Baina eske, hau egiten duenean tipo bat, ez da esaten, edo ez da kantzelatzen, egia da ez dugu kontsumitzen horrela ezin dugu kantzelatu, porque ja ez dugu kontsumitzen de por sí. Guk ez. Baino, errezagoa da egitea berari emakumea delako, errezagoa da egitea berari atzerritarra delako, Bai, jendiak gehiago ulertuko du hori. eta, orduan, badago jendea, como que gehiago kantzelatzen du, eta errezago hitz egiten du berari buruz, en vez de el Rubius, que el Rubius sí jarretzen diote zakia zurrupatzen, Bai, neurri batean bai. hombre, hor dago, eta oraindik ere dirua dauka, esan edo, kantzelazioa ez dago. No, baina hori ez dago inoiz. Gertzen kantzelazioa berriz ere emakume eta disidenteentzat. Well, we've been new. Gero Lindanek egin zuen puntu bat oso interesgarria dela, bale, tipa hau aberatsa delako defendatzen duzue, baina eske pertsona bat pobrea denean, ez duzu hitz egiten horren inguruan. Bai, nik aipatu behar nuen egin zuen beste observazio asko. Azteko, Kokiren kasu partikularrak hainbat gauza batzen ditu, eta batzen dau oso modu direktuan bi argudio, komilen artean, eskertiarrak, eskuindiarrak barkatu, diela, bueno, baino jendiak bizi dezake nahi duen lekuan. En plan, YouTube zuri bat doanean Andorrara esaten, no, baino bizi dezake nahi duzun lekuan. Baino gero, etorkinak ezin dira etorri bizitzara gure tokira. Orduan, bera, etorkina izanik,
eta gero hemendik joan izanik, batzen ditu como bi gauza honek, eta jartzen ditu bata bestearen aurrean, eta benetan como ridikulo eusten du oso biztan. Eta, honetaz gain, Anelindanek egin zuen puntu oso barregarri bat nik aurkitu nuena, zela jende askok ezagutzen duela koki, rorro eskertiarra bezala. Eta da en plan, eskertiarra zergatik, egiten du oso eduki inokuo bat, hitz egiten du oso hotxfeinarekin, pues izango du edo igual ez dakit, rorroren kasuan badaukagu, baditugu frogak jakiteko hau faltsua dela, baina kokiren kasuak ez ziur, baina neska hau eskertiar bezala klasifikatzen da, bakarrik ez delako izan, modu ireki baten fascista. Orduan, hori da egin behar dezun guztia, ezkertiarra audientzia bat mantentzeko da, ez izan literalmente fascista kameraren aurrean. Así que oso erresa da. Eta hau izan da dena. Zuk ez duen zerbait, ez? Duela biegun esan duzu ikusi genuela zerbait. Atzo ikusi genuen? Zer? Halloween? Zer? Show de los gemelos, marika. Oh, egia da. Ez que, a ber, hemen gaude hitz egiteko gauza beldurgarrien inguruan eta hori egin behar dugu. La Falete. Bo! Wow, atzo, hortzeguna, hau ikusten duzenako pasan astean. Bai, egon gare kritikatzen como munduko kultura guztia eta gu fangare buruz bera como alkantariarik zikinenera eta egon gare... kritika egiteko ere. Bai, baina, osea... Literalmente esaten genuen atzo, zer ridikulas, hau ikusi behar dugu bakarrik flopkulturan komentatzeko, bertzenaz. Baina les hemos comprado la moto. Bueno, hori bai. Ulertzen, osea, nik atzo somatu nuen, en plan, naute, en plan, arrapatu egin naute. Ze hemen nau, esperoan. Eta lehenengo direktua amaitu zenean, nengoen rekargatzen bigarrena ikusteko orduan. Motorra erosi dut. Oain bai komentatuko dugu gertatu zena atzo. Atzo, 20 minututan bukatu zen lehenengo zuzenekoa. La Casa de los Gemelos ezagutzen dezute, hartu dute jende berezi guztia, eta sartu dute toki batean, gerditu da super argi ez dagoela inongo regulaziorik, inongo segurtasunerik, tipuek, bikiek, gemeluek, ez dakatela, ideia santuik zegiten ari dien, eta formatu honek ezin du luze iraun, ze jende hau ez dago prestatuta. Orain, badaki guztiok, honek estanda egin behar duela. Norantz, nori egingo dio mina, gabitz ikusten en tiempo real. Ze hau izan zen Show de los Gemelos 2, mesedes konta dizu, ene maite. A ber, izan zen zirko bat, kuadro bat, hortzegoen La Falete, mozorratuta. Halloween jantzita bai. Hortzegoen Koto Matamoros. Misha. Miss Nada. Bai. Triana Marrash. Miss Todo. Bai. Miss Todo. Luisa Garrido. Miss Nada. Miss Vieja. Tania Fresis. Berjain. A ber, eske nola saldu ezakegu hau. Zuek imaginatu, hori, hartzea Euskal Herriko. Zuek imaginatu la cola del paro. Osea, dira pertsona arazoekin, osea... Ni, a ber, ezin da justifikatu jende honek egiten duena ez dela tratu txar bat. Eta eske bada. Se sartzen dituzte toki honetan eta konbentziten dituzte jendearen aurrean egiteko, komilen artean, showa. Ke pasa que showa garatzen da modu oso simple baten dela ikastolako patio baten bezala jartzea bi pertsona eta esan, horrek esan dauzela itxusia, eta horrek esan dauzela punta. A ber, borroka egin, borroka hori da besta. Neri izan alkoholika zezure alaba da, no seke, eta izan dira jotzen, eta gero besteak, gero. Pues claro, ez dago elkarrizketarik. Orduan, bakarrik da ezer, gero injuria, eta gero borroka. Bakarrik da hori. Eta beti bukatzen da igual, porque beti da, como dago La Falete dela hijitoa, eta orduan, Triana Marrasek esaten dio, me cago en tus muertos, eta karo, pues egito entzatela como kulturalki oso ofensiboa da. Oso ofensiboa, orduan, azten dira jotzen, sartzen dira segurtasunekoak. Hor zegoen jendea. Bai. Hor zegoen jendea. Eta Triana Marra sartzen du Tania Fresiren poltsa eta botatzen dio biki bati burura, eta hor mozten dute eta bukatzen da. Bai, hor amaitu izan zen, baina benetan nik imaginatzen dut, te lo juro nik imaginatzen dudala, rollo ya circo total, en plan, ya está moztu dugu eta denak, tia, kontuz, gaur eman diazu oso fuerte. Bai, que horrela da. Baina hori ez dago bat ere hori, ez. Orduan, hori egiten ari dira, eta nik atzo flipatu nuen ze ikusten dozu zuzenean, eta dago jendea txatean, literalki tratatzen tximinoak balitate bezala kaiola baten barruan. Ze ez daudenean borroka, azten dira komentatzen denak spam. Aspergarria da, honek ez du entretenitzen, literal, haiek instigatzeko jendea. Tania Fresitz egiten zuenean. Ez que oso aspergarria Tania, baina hori beste meloi bat da. Eta nik bai flipatu nuen, ze badabiltzate haien modu como traketxean ikasten, oinabil bikien inguruan hitz egiten. Eta orduan, atzo nahi zuten egin saio estrukturatu bat. Ze
berdiz ere, ez dago edukirik. Jende honek ez dauka ezer hitz egiteko, bakarrik nahi dute elkar jo. Orduan, nahi zuten estrukturatu hau de, bueno, ekarri dugu Tania eta Luisak egon dire borrokan interneten, eta jadiko dugu bat bestearen ondoan, eta Biongo bat erdia. kara a kara, eta ea zer pentsatzen dute. Zergatzen da, jende honek ez daki hitz egiten modu estrukturatu batean. Orduan, bilakatzen da gauza, ikusezin bat, ze oso aspergarria da, eta orduan, kendu behar dute biongo bat, no, baina oin esan aurpegira, en plan, jo, mesedez, pertsona hau edo li hau zerbait, edo zeo zer egin. Gertatu zen gauza estrukturatu bakarra izan zen Luisa Garrido ekarri zizkiola Taniari opari batzuk, zirela como iraingarriak. Zirko. En plan, oso iraingarriak ziren gauza batzuk, baina por lo menos prestatu zuen zerbait etxetik eta ezen etorri como bakarrik ridikulo egitera. Baina, Eta gero pues liskarrak eta borrokak. baina eta gero zen, gaizkiak. como enaspergarria, porque ari zen, como, serioki Hartzen. Eta hona etorri zen, la faleta de botezion odol faltsua. Bai, es que literalmente Luisa Garrido hori. da hain retrocedientea, en plan da hain medievala. Bai. Entretenimenduaren nozioa daukatenak niri benetan min egiten dit, baina gustatzen zait, eta atzo pentsatu nuen gauza. Pentsatu nuen honen arrakasta dagoela baldintzatuta, badagoela lotuta adimen artifizialarekin. Eta esango dizu zergatik. Zergatik. Jendeak geroz eta gauza gehiago lortzen ditu adimen artifizialetik. Eta inoiz ez du lortuko bazofia. Ja. Ez da eskuragarria modu automatiko. Miseria humana hau ezin da lortu. Geroz eta gehiago kaltzifikatzen ari dira bi ekstremuak, eta gauza prestatuak geroz eta prestatuagoak dira, geroz eta faltsuagoak dira munduko esperientzia guztiak, ezin zare fan restaurante batera edo toki batera edo toki, izan gabe como gauza automatizatu eta prestatu hau zedena da sare sozialetarako, dena dependenaz boomer moment, baino beste puntan bebaiari gara kaltzifikatzen, ze jendeak nahi du humanidadea benetakoa ikusi, eta ja ez da bastante Gran Hermanon ikustia bi pertsona elkar iraintzen, modu konsiente batean kameraren aurrean iraintzen, behar dute bi munduko errespetu guztiarekin, bien ergumena elkarru elektik tiraka eta txilixo egiten eta lutatik batatzen. Eta ze gertatu zen programa honek iraun zuela 40 minutu, ze berriz ere ez dauka estrukturarik, ez dauka zentzurik, eta bakarrik da violentzia simulator, eta violentzia simulator hontan norbaitek mina hartu behar zuen. Hau da, eski literalmente ikastolako patio bat bezala. Orduan, norbaitek eventualki mina hartu behar zuen. Eta denbora honek, en plan, honen iraupena, dependatzen zuen organizatzailean inteligentzian. Dependatzen zuen? Bai. La mejor. Noski baietz. Adibidez, Gran Hermanok zenbat iraun zuen ura gertatu zen arte. Zenbat denboraldi izan ziren, 5, 6... Zenbat denboraldi? Bai, gertatu zen arte como bortxaketaren telebistan. Zenbat iraun zuen Gran Hermanok. 18 igual. Ba, 18 denboraldi, ze jendeak bazekien zukutzen miseria. Eta zen, no, baina gaur pixkat triste izan behar, eta gaur pixkat gehiago, jendeak ez daki. Ja. Orduan indute, direkto bat 9 ordukoa, direkto bat 2 ordukoa, eta direkto bat ordu erdikoa. Eta amaitu egin da, ja. Ja, amaitu dute, ez zukutzen, ez da zuku gehiagorik. Ja. Orduan uste dut, hau amaitu izango dela. Eta ikusi dugu live, eventu historiko bat, dela Bikien etxearen jaiotza, zaharkuntza eta eriotza. Eriotza oraindik ez, baina ikusiko dugu. Baina ja dago en Zio. estertores, bai. Lugar zenbat denbora daramagu? 37 bakarrik? Konta ikustu mesedez Halloweenaren hildora, zer moduz zoaz zure irakurketa klubean? Baina ez dugu egingo gaurko kapitulua? Ez dakit, 7 minututan? Bueno, azkar. Metele, venga, guazen. Bueno, gaurkoan Halloween berezia delako, egin behar dugu gure Bob eta Flop atal bat, badakizue Bob eta Flop esan nahi duela, zerbait. Alde edo kontra. Guai, edo kontra, edo Bai. a ber. Disclaimer, no sé woke moment. Bai. Hau beti humorea da, no sé hartu humoretik, eta ez, porque hitz egingo dugu hiltzaileen inguruan. Eta hiltzaileak, pues bale, gaizki dago, no sé jendea hiltzea, badakigu. Hija, gaizki dago bebai el show de los gemelos. Orduan, bale, fantasiaren metorrekoak, badakizuen ni true crimearen oso fana naizela. Eta true crimean haude, como, hiltzaile batzuk oso celebrity bihurtu direnak, eta direna como oso protagonistak, eta oso, zagin maitatu da, baina oso jarraituak dira. Edo ziren, edo dena delakoa. Eta gaur ingo dugu Bob eta Flop hiltzaileak. A kaskarla. Orduan, nire kriterio izan da, bere historiet iruditzen bazait interesgarria, ala ez. Nire kriterioa izan da Berhain. Nahi dut izan alternatiboa gaur. Ekarri ditut inork ezagutzen ez duen jendea. Nora hasiko da? Zu. Bale, basiko gara, bat oso basikoa. Nireak izan dira 5 oso klasikoak. Ni ditut como 3. Vale. Nire dira oso klasikoak. Eta guztiak ezagutzen ditugu, eta dira como super. Bai. Jeffrey Dahmer. Bai. Flop. Bai, uste oso. Flop. Nire ez da flop total. Osa, zen sin más. Izabe bai.
marikoiak hiltzen zituen. Baina modu oso kutre baten. Oso kutre, eskero izan behar Bai. nuen, ez dago como, bere historian, ez dago como fantasiarik nire No, ustez. ez zuen mistizismorik. Ez zuen mistizismorik, ez zuen como, Bai. ez dakit ze, no ez da, Arterik. sí, baina como, ez zuen ideia bat, eta garatu Teknika. zuen teknika bat. Ulertzen dut, bai, ez zen seriala, zen impulsiboa. Hau gertatzen da bai... Como ez zegoen fantasiarik nire ustez bere historian. Bai, Simplemente ez zen como masterminds bat, como tramatzen Hori ideia. da. Ezin dezu glamorizatu ideia hau de pertsona homofobo tonto bat jendiara ematen bere etxera eta gakatzen. Egin diote zelesir bat, non ez dakit zer kontatzen den, zeskeda como zero interesante bere historia. No, pues glamorizatuko dute pixa bat zukutzeko, baina bueno. Gero jendeak como romantizatzen bere bizitza, gero jendeak kantzelatzen, eta soinaprekak egin zuen puntu bat oso interesgarria, kantzelatzen dute marikoiak hiltzen zituelako, ez jendea hiltzen zuelako. Bai, da, bere hiltzaile serial bat, baino sesgo homofobo batekin, Total. eta hori ezin dugu jasan. Badakitu zer bat zeukan Jeffrey Dahmerrek? Zer? Brand. Betaurrekoak. Betaurrekoak eta como bere Angela Merkelen hilea, hori oso karakteristikoa bazen. Sin más, niretzat flop. Vale. Zure? Ai, niri tokatzen zait, bale. Nik ekarri dudan lehenengo biak dire erdi arokoak. Así que igual ez zaizkizu gustatzen. Baino, nire lehenengo nominatua da Elizabeth Bathory. Ezagutzen duzu? Ez. Sentipe bat errumaniarra, how old are you, Romania. Eta zen emakume bat ezela inoiz ezkondu eta zegoen obsesionatuta bere itxurarekin eta antza kondairak dioen einean zen oso jeloskorra eta oso superficiala eta oso gaiztoa. Eta zen como Kleopatra gotiko bat, ze esan omen da hartzen zituela bainuak emakumeen odolean. Aha. Orduan, esen hiltzaile serial bat, modu klandestinoan, zen hiltzaile serial bat modu oso rekonozidu batean, ze Osea, kondesa edo zeo zer bat zen. Baina erailtzen zituen jendeak, gero bainoak hartzeko. Jendea hiltzen zuen eta emakume gazte ederren odolarekin igurtzen zuen bere azala ederrago bihurtzeko. Eta zergatik hiltzen zituen. Ederrak zirelako, eta bera ez. Bale. Bai, zen como, nola esaten da? Icon. Edurne zuriko erregina gaiztoa bezala, baina existitu izan zen eta hor kanpoan dago, eta Ghost musika taldeak abesti bat dedikatu zion eta horregatik ezagutu nuen. Orduan musu bat hemendik Elisabetentzat, niretzat izugarrizko Bob bat da. Ok. Bai. Bale, bagoaz beste batekin niretzat ere dena flop bat senditzen dut. Ted Bundy. Flop? Zer A ber, Ted Bundy emakume asko hil edo erail. Erail. Zituen, pues bera zelako, a ber, bere kontua, bere gauza guztia zen zela como oso ederra, eta oso como Karismatikoa. era karismatikoa, Bai. era kargarria, no sé qué, eta gero pues erailtzen zituen. Ya está, es que da como gizon bat ederra eta emakumeak erailtzen eta como sin más. Da como hiltzaileen Elvis Presley. Hori da, en plan, Bai. ez dite zer ematen, ez dite ematen fantasia beste batzuk bezala. Ez! Neri ez. Neri ez. Ez! Eta entzun dut bere historia eta Da bakarrik maskulinidadearen gatik. izan daiteke. Nik uste Izan baietz. daiteke. Porque modelu berdin hau emakume bat izango balitz bai gustatuko. Ah, claro, que noski baietz. Claro. Noski baietz, baina claro, eske hor ja, como rola, badauka bere garrantzia. No, bai, eta gero hitz egingo dugu horren inguruan, Orduan. porque seguro nabe karri dozula Eileen, baina... Aileen? Ez dut ekarri Eileen? Ez. Nire urrengo hiltzailea daukagu, Eileen Wuornos, marikon. Bakin norde. Claro. Legend. Bai. Eileen Wuornos ez zela... A ber, hiltzaile bat bazen, baina bera autodenominatzen zen como justizia esartzen zuen pertsona Oso bat ongi. bezala. Bai. Orduan, horregatik irabazi zuen hainbeste trakzio, ze jakin dugun bezala, eta Casa Gemelosen ikusten dugun bezala, feminidade disidenteak oso erakargarriak dira LGBT komunidadearen ganako, eta emakume hau, bai patriarkatuaren biktima zen enean, patriarkatuaren kontrako akzio oso bortitz bat egin zuen normatimitatetik aterata. Ez dut esan behar dela divulgadora woke bat, porque zen tipa Woke bat woman. burutik pixka bat ikututa, eta hiltzen zuen jendea, eta hori kategorikoki ez dago ongi. Oin bai, lehen esan dugu, Jeffrey Dahmer hiltzaileak zeukala sesgo homofobo bat. Eileen Wuornos hiltzaileak dauka sesgo feminista bat. Onena. Bob. Bai! Zeura. Urrengoa. Problematic. Venga. Baina niretzat da Bob. John Wayne Gacy. Perdona, ahora esa diva. John Wayne Gacy. Valiente y poderosa. Hemen apuntatu bat, 1978 eta 1978 garren Bai. urten artean. A ber, pertsona hau zen payaso bat.
Payaso bat, en plan, payaso bat, Bai. fizikoki, osea, Bere lanbidea zen, hori da. Eta berak geu bezala. payasoz jantzten zen, eta joten zen, como, aurren urte betez, eta bai. no seke, eta erailtzituen 33 pertsona. Como ofizialki, ziurrenik badaude beste batzuk, ez? Como, ¿Qué a ver, decía? bera gainera zen, como, ¿Qué decía? osea, kontua zen, bera zela, como, mitiko estatu batuetan, en plan, oso pertsona errespetagarria, eta kolaboratzen zuen auzoa eta elizarekin. Berak eta originatu zen zuen como ideia padre de hau. familia, eta Bai. payasoa, eta tal, Bai. eta erailtzen zituen aurrak. Berak originatu zuen ideia hau del payaso turbio. Wow. Osea, bera izan zen The Blueprint. Eta Bob, en plan, pues ez, egin zuenagatik, porque evidentemente da Memorable, atrocidades, bai. Baina eske bera, da memorable. Super memorable, eta super branding, bai. Eta bera gainera ezazen nire ustez, como, marka bat sortu zuen, branding bat sortu zuen, Bai. eta arrakasta izan zuen. Bai. Zuek badakizu badaudela true crimearen kolekzionistak. Zuek badakizu jendak ze dirutza uzten duen rollo, hiltzaile baten eskutitz bat erosten, Bai. edo hiltzaile baten eskularru bat, edo hiltzaile baten, bueno, erabili zuten labana edo dena delakoa, ez dakizu ez zenbat balio duen. Claro. Eta- Baina hori salgarria da, ez da como froga polizial bat. Baina ja bukatu denean, ja kartzelan dagoenean, ja ez da. Oh. Eta jende hauen familia forratzen da horrekin, So delicious. Eta Ze jende hiltzailearena? bai, Putada. karo, bere familiak dauzka etxean gauza pila, Putada. saltzen dituzte. Bueno, supongo ez dakatela kulpaik, ez? No, nire parece perfecto. Ja. Baina John Wayne Gacyk Bai. egiten zuena zen kuadroak marraztu kartzelean. Feroz. Eta saltzen zituen. Una diva es valiente. Eta ziren kuadro como, nire gusten zaizkita esan. Politxak die. Da como payaso Eske, bat, no sé qué. hitz egin genuen hau dako kapitulan euskau goirekin. Mistizismoaren kultivazioa oso importantea da. Zuk memorablea izan nahi badezu, izan behar duzu irudi bat, rollo bat, aura bat, eta John Wayne Gacyk egin zuen hau nahi izan gabe. Tipo honen kulpagatxik egon ziren 2015an jendia payasos jantzita kaletik sustuak ematen. Ze berak hasi zuen payaso turbioaren estua. It seguramente bere inguruan doi, bai. Ez nuen inoiz espero, Euskau Boy, eta John Wayne Gacy konparatzea. Nola ezetz? Me encanta. Esan segatik ez zenuen espero. Bega, jo margara Bai. bukatzen, eski ez da urrengoarekin eta nire azkeneko. Bale, nire urrengoa da El Marqués de Sade, eta berriz ere fango gare. Hola, Zuzen daukazun El al Marqués de medievo. Sade? Bai. Eske daukat traka. Bai. Inoiz entzun aldezu sadismo hitza. Bai. Ba, hau dator del Marqués de Sade. Anda. Zezen tipo bat jaio zela privilegio guzti batean, eta zen aberatsa eta jazta. Eta zeon ba berriz ere pixka bat burutik, pues igual, berezi. Eta bere dirua eta bere privilegioa erabili zituen egiten estudio oso sakon bat, minaren, sufrimenduaren eta miseriaren eta nazkagarritasunaren eta gauza como turbio honen guztien inguruan. Da daude pelikula mordo bat honen inguruan, Saló, eta beste gauza honek, baina, claro, erdi aroan ez zegoen legerik, mazke nobleziaren eskubide divinoa, eta orduan tipo honek egiten zuen nahi zuena, eta behin, pues jo que se, batzen zituen 15 pertsona bere jangelan, eta egiten zuen kaka guztien buruen gainean, eta gero erailtzen zituen guztiak. Badakizu, osazen dena como oso repugnantea eta oso repulsiboa, baino izan du, errelevantzia historiko oso handia, eta badauka, nola esaten da? Baduka potestade bat, en plan existitzen da oraindik. Pues en más flop, Vale, no? mundo medieval. Eski mundu medieval eski ez ditez zer esaten. Ba, ni oso fan naz medievala, nik benetan behar dut desbinkulatzea hitz egiterakoan eriozaren eta krudeltasunaren inguruan, orduan horregatik fein izan hain urdin. Nire urrengoa da Vlad el Empalador, no te quiero decir más. Ez egin da ordenar. Tia Drácula, Aramisen Birraitona. Vale. Pues hori, bueno, hot. Eta bizan da, no? Vale. Sin más, ba hori izan da dena, nik bai aipatu dituen beste bi Bob, baina ja aipatu ditugu. Esan azkar. Askotan. Gypsy Rose, mente pensante, no ejecutante. Bai. Eta Luigi Mangione, hot. Eta ya está. Eta hau izan da, utzi mesedez komentarioetan zein da zuen hiltzaile gogokoena, eta ikusiko dugu elkar urrengo Halloween. Hori, eta esan hiltzaileak edo denelako bat egiten dugu beste bopeta flop bat, baina besan zuek zeri buruzkoa eta egiten dugu. Ale, Egin zuek gure lana, mesedez. hori da, ale, Agur. musutxo bat edo urrengora arte, happy Halloween, gau beltza. Bueno, ya pasatu da, baina, And I got nothing